Zofioaren da negozio familiarra da, aititek eta mamak sortue, 3. belaunaldian az nit, betiko herriko dendea. Baserriek ez deku, baina dimeko eta arrati inguruko baserrietako txalak egiten duz. Txarrie txorizoak egiteko eta erabiltzen dune, basatxerrina da. Labeleko bertako soltoan hasiko txarriena. Oin, aspaldi ja urteokaz nire nabenikona, gure espezialidadea edo gure fuertea da produktu freskoa. Danetik gauze asko, oin hamburguesak eta piloa eraten dire, eta hamburguesa klase ezberdin egiten duz. 5 klase dugu zontxe momentuan. Eta gero kantxokoak, behineko modan dauz, saltxitxa klase ezberdinek, txistorrak, minegoziek, gurdei kurauek, onduek, solomado hauek, gauze guztiek gaukera horretan dugu. Mungiko San Antontxo azokea, urtero, guntzu hasi barri gara joaten, oin 4 bakarrik joan gara, baina txapel bi atarauzia, da 2. postu bet, da posik, aurten bet txapela ere hasi gut, txoriziotan, da posik, oso posik. Horintala urteak joaten ginen Bilbon egiten zan, odolostan da txorizoan txapelketa bat. Da han 3 aldiz gelditu nintzen finalista. Zan 100 piko aurkezten ziren, da 5 tonenen artean. Da ordizin bedekote txistorra txapelketan, lehiaketan, 4. postu bet, 2019, baina urte askotan eskara txapelketatara eta inora aurkeztu. Izena goten dago, neko San Antontxuko azokak neko fan handiedeko, eta eragiten dago. Kanpotik deitzen dago jenteak eta ezagutarazi. Gure dauna proba hemen aurkitzen duz piketako, probetako, eta erosten badorio, hobeto.